euskarazko komunikabideetan bere alegin egiten zaitezten. Ez da gauza bera gertatzen, ez marka komertzial handiekin, kutxak eta gurean ez da etorreko Coca-Cola, egiten publizitateak, gaur egun artez etorri ez, baina bai hemengo marka handiak izango dutenak eta kutxak etorrelakoak, hori izugarri ditzi dute fakturazioa, eta era berean instituzioetan, bai fotoloritzak edo diputazioak edo gainezekoen, horietan eraso jetxida eta guzti horren ondorioa izan da pixkat errealizatzea. Horrez gain, dago instituzioen jokabidea, azkeneko urte horretan. 2008 krisia sortzen denetik, instituzioetatik ere, mezu etengabe da bata, dirurik ez dagoela, eta rekorteak egin darren amorizu beharra. Eta euskal kulturgintza eta euskarazko erebideak ez daude hori kanpo. Askotan esan izateu, garairik honenetan, segurezki, instituzioek ez dute apuzko gunkia egin. Eta garairik txarrenetan, ez dute pentsatzen lehen gaizki dauden hori ezin dut dugu ginen ezketxik. Neurri berean egiten dira egitetak, ez? Eta gortik, xert, benetan zuzen guk sumatzen den falta dela, benetako apustu estrategiko bat. Euskara sustapenean eta normalizazio sinisten baldin badera. Eta bide horretan, euskarazko edabideak ezinbestekoak baldin badira, usteet ezinbestekoa dela baitari, horri begiratu dut joen politika estrategiko bat egitea, bai politika instituzionalean eta baita baliabideak jartzeko erreian dira. Eta hori ikusten erika eta lagertatzen. Ez, berez, oikoak izaten diren diru laguntza bideetan, ez aparte fisikoenari aurre egiteko gertatzen diren bestelako plan edo bestelako bideetan. Egoera guzti horretan, esan dizudan bezala, egoera zaila izanik, oso argi denankan, urrantz horri bat egin egin duela. Eta horretak, beste pausu bat eman behar genuela aurrera. Zarraitu behar genuela, gure bide horretan, erabide sustapen nengo lan horri hori indartzen jarraitu behar genuela. Orduan, laburrean esplikatuko, gero bideak askoso argiako ustentu zerrezetan egingo dugun bidea, laburrean esateko, zer egin dugu? Alde batetik egin dugu estutu, eta beste batetik egin dugu zaurreta bat. Estutu horretan dago, batez ere, berriarekin eta hitzekin, eskualdetako hitzekin egin dugu bidea. Alde batetik, berria, egunkari nazional bezala, berrogoi horiatetara mutatutako egunkari bat izango da, esperan 6 egunez argitaratzen jarraituko duguna, eta beste alde batetik, hitzen kasuan, batzuk lehenagotik argitatzea, baina 6 egunetan argitaratzen zienitzak, azten lau egunetan argitaratzera pasatzen. Idarro argitaratzen egin dugu estutze lana, bide honetan, nolapet, eutxien izateko etorkizuneko errentik. Baina horrekin batera, argi genuen, estutze dutxarekin etorkizuna ez duela irabaziko. Horrekin batera, apustu berriak ere egin behar egiteko. Eta apustu berri horiek, saiatu behar egiten bi eremutan. Lehenik eta behin interneten, badakigulako, lehen esaten duen zaitugula nola, baina jakin badakigu etorkizuna interneten lantuko dara eta interneten bideratu hartu dugula, orduan, horri begira, inbertsio gehiago egitea dagokigu neurondi batean interneten, nahiz eta diru sarrerak momentu honetan hortik ez generatu ez. Orduan, interneten